Dantza osasuna da. Gorputza dauka molde energetiko bat, ez? Fisikotik ateratzen da molde bat, hizkuntza kreatibo bat sortzen dute barrutik. Kontuan izan behar dugu, kanpu energetikoa ja daukala bere mugimendua eta bere mugimendu involuntarioa. Beraz, sorkuntza da involuntariotik. Gero guk ematen diogu presentzia hori eta eramaten dugu nahi dugun lekura. Osteopatia da osasuna mugimenduan. Hori ikusi nun garbi pertsonak tratatzen eta nahi nun hori dantzariekin ikustea. Egiten duten mugimendua handiagoa da. Ariketa guztiak dira sentitzetik. Mugimendua sentitzen badugu, konfiatu eta hortik hasi sortzen, ez? Gorputza kontziente egiten badugu beti da sendagarria.